Eta gaurkoan udalbiltzaren inguruan hitz eginen dugu, izan ere udalbiltzan bagabiltza prozesu batean barneratuta dabiltza eta horren inguruko xehetasun guztiak Maite Iturrek emanen dizkigu udalbiltza batzorde eragileko kide. Arratsaldeon eta ongi etorri, Maite. Arratsaldeon eta mila esker gonbidapenagatik. Bueno, saltsa guztietan zabiltza, beraz azaldu iguzu pixka bat zer den udalbiltza. Bueno, udalbiltza da gaur egun Euskal Herrian dugun nazio erakunde bakarra, hau da, 7 lurraldetako kideak dituena, eta historia nahiko luzea du. 1989an sortu zen, orduko garai politikoak hala eskaturik, hortik urte gutxitara jasan behar izan zuen jazarpen judizial handia, seguraski jendea gogoratuko du, oso luze izan zen prozesua, akusazioak ere oso larriak ziren, baina hori guztia amaitu zen absoluzioan guztiendako, eta udalbiltzan erakunde bezala bizirik segitu zuen. Claro, denbora hortan bere jarduera eten behar izan zuen, noski, eta horrek eskatu zuen, behin prozesu judizial mardul eta gogor hori pasata, berrantolatu behar izatea. Orduan, 2011ko hauteskundeen ostean, hurrengo urtean, 2012 hasieran okerrez banago, hainbat hautetxik ikusi zuten behar zela berriz piztu, nolabait errateko, udalbiltza hori. Urte horietan, 2012tik, 2015 egin zen saiakera hori, berriz egituratzeko dena, eta nahiko komplikatu izan zen, denbora asko pasata zen, eta horrek bere eragina zuen. Eta gero bertze hauteskunde batzuk egon ziren, hau azpimarratzen dut, ze udalbiltza hautetxiek eta udalek osatzen dute, orduan hauteskundek markatzen dute pixket nor dagoen momentu bakoitzen. Eta horren ostean, azken hauteskunden ostean ere, egin zen hausnarketa bat, nola gauzak, panorama politikoa, saihetz askotatik aldatua zen, ez? Aldatu da, eta aldatzen ari da oso azkar. Eta beharrezkoa zela gogoeta bat. Horren inguruan, gogoeta bat udalbiltzak bere hasierako bortz printzipio, sortu zenean, bortz printzipiokin sortu zen, ea horiek oraindik bigentzia duten, oraindik baliagarriak diren, hori da, eta gero zer egina, zer izan behar den gauden panorama politiko berria. Eta laburbilduta askar-askar hori da gauden momentua. Orain gogoeta prozesu honetan, hori pixkat birmoldatzeko helburua duzu, baina orain arte zein izan da udalbiltzak izan duen eginkizuna? Udalbiltzak erraten duen bezala, udal eta hautetxeak biltzen ditu, bortz printzipioaren inguruan. Bortz printzipio horiek dira lehenengoa Euskal Herria nazio bat dela aitortzea. Bigarrena Euskal Herriko nazio eraikuntzan lan egin behar dela. Hirugarrena Euskal Herriko egiturak eta politikoan ere egin behar dela lan. Laugarrena udalak eta udalerriak eta udaletan bizi diren pertsonak elkarri hurbildu behar direla Euskal Herriko eremutan, hau da, elkar ezagutu behar dugula gehiago, eta gero bortzgarrena nazioartean Euskal Herria nazioa dela aldarrikatzea eta harremanak egitea. Orduan, bortz printzipio horien inguruan denboran zehar fase ezberdinetan, lehenengo fasea egin ziren lan batzuk, eta gero oraingo azken urteetan bertze batzuk, baina beti ere printzipio horiei jarraiki. Hemen Nafarroan, agian ezagunagoa izan den azken urteetan, izan da Euskal Pirineotan lan eta bizi egitasmoa. Egitasmo hori kokatzen zen, hain zuzen ere, Euskal Herriko egituraketa politiko eta sozialaren baitan. Fondoaren bitartez, eta horrek iraun zuen 2 urte, eta etzen bakarrik Nafarroakoa, Euskal Pirineoak zen baita bazuen mugaz gaindiko osagaia, Baxe Nafarroa eta Siberoarekin. Orduan, gero landu egin izan dira zenidetzeak, herrien arteko zenidetzeak, baita behatoki sozioekonomiko bat,
Nazioartean ere egin dire harremanak, gehien bat Kataluniarekin, Kurdistanekin, bueno, joan da berreskuratzen pixkat zeuden kontaktu. Baina beti ere, bortz printzipio horiek izan dira jarraibideak, nola errateko. Pentsatzen dut oraintxe bertan ez Katalunian bizitzen ari den egoera politikoarekin harremanetan egonen zaretela. Bai, gaude, gainera, bueno, hugo momentu honetan dugun harremana da Asociació de Municipis per la Independencia. Ez da udalbiltzaren parekoa Kataluniako Principatera mugatzen den heinean, hau da Kataluniara, ez du barne hartzen Països Catalans, bai, Realde Katalanak. Baina, bueno, guk harremana dugu beraekin eta aberri egunean, apirilan ere beren bisita bat jaso genuen, egon ziren gurekin Gernikan eta Ustaritzen. Eta segitzen dugu horri esker ere, hautetxien mundutik, nola bizitzen ari den horko prozesua. Gutxo gara bera, zenbat pertsonek osatzen duzue? Egia erran, momentu honetan ezin dizut zehatze erran, baina 1200 inguru ibiliko gara. Garrantzitsua da gogoan izatea udalbiltzakideak direla hautetxeak, baina titulo individualian, hau da, norbanakoek bat egiten badute printzipio horiekin eta prest baldin badaude parte hartzeko dinamiketan eta izena ematen dute eta listo. Gero berez... Eta alderdien kontu bat, ez? Ez, erran haute, ez da alderdiak erraten badu baietz, alderdi hori gonen dela, ez, da titulu individualian, pertsonalki, baina hautetxeak izan behar dute. Eta gero bai egia da, juridikoki udalbiltza partzuergo bat dela. Orduan, alde batetik daude hautetxien elkarteak, bai, pertsonen elkarteak, zati pribatua litzatekena, eta bertze alde batetik daude hainbat udal kide direnak, berez. Bueno, aipatu duzu bilakaera nabarmen bat izan duela udalbiltzak, azken finean ez, gure egoera politikoan beti gauza asko gertatzen direlako eta gainera gertaera nabarmenak zuzenki agian ez udalbiltzan eragin dutena. Bai, guk ikusten dugu, azken urteetan batetik bak eta normalizazio prozesua aurrera doala, bere gabezi guztiekin, baina bertze aro batean gaude, biolentziaren amaieraren aro batean gaude, hori noski da aldaketa oso handia. Baina hortaz gainera, instituzionalki ere aldaketa handiak izaten ari dira Euskal Herrian. Agian ez horren bertze Euskal Autonomia Erkidegoan, hor agian gehiago lege aldetik, udal legea eta abar, baina bai Nafarroan ematen ari den aldaketa politikoarekin aukera berriak sortzen dira, lankidetzarako, bertze instituzio batzuekin, bertze udal batzuekin, momentu batean gobernuarekin, edo bertze erakunde batzuekin, erakunde publikoekin, eta hori oso garrantzitsua da. Eta gero, bertze... Lehenago existitzen zirenak? Existitzen ziren erakundeak, baina ez borondatia, edo ez aukera, zikiera ez, harreman bat izateko, harreman instituzional normalizatua, hori udalbiltza erakunde bat da. Horretarako aukera erik etzegon. 2015 baino lehenago. Saiakerak egon ziren, baina etzen posible izan. Orduan, orain ikusten dugu, zentzu horretan, aukera gehiago egon daitezkela elkarlanerako, eta gero, Ipar Euskal Herrian, nabarmenki Euskal Elkargoa sortzea, hori da Euskal Herriko iparraldeko lurralden lehenengo instituzionalizazio forma. Orain arte, halakorik etzegon, udalak bai eta udalekin noski, harremanak ziren eta hautetxeekin bai, baina ez zegoen berez Euskal Herria biltzen zuen erakunderik. Eta orain hori bada, hori martxan jartzen ari dira, ere bai, ez dago akitua, egitura, baina horrek ere zabaltzen du bertze panorama bat. Eta orduan, horren guztiaren aurrean baita ikusita denborak aldatu direla, gizarte zibilaren presentzia ere gero eta handiagoa da, implikazioa, hainbat prozesutan, adibidez gure esku dago, izan daiteke bat aipagai eta gure buru jabetzaren inguruan mugitzen dena, ezta?
Bueno, hori guztia ikusita, beharra ikusten genuen, hausnartzeko, gure printzipioak baliogarriak dira gaur egun, bai, ala ez. Baliogarriak badira, nola segitu behar dugu lanean. Orain arte bezala, bertze alor batzuk jorratuz, eta gero nola, ere bai, ez? Nola bi zentzutan, nola egiten ditugun lan horiek, eta nola ere mantentzen dugun erakundea. Azkenean ere erakundek ere behar dute beren finanziazioa, bere egitura eta hori guztia lan bat egin ahal izateko. Orduan gauden prozesua, udalbiltzan bagabiltza, hasiera batean egon gara hautetxiekin, hautetxi horiekin ere bai, udalbiltzako kideak izan direnak denboran zehar, lurralde guztietan, Euskal Herriko lurralde guztietan, eta orai ari gara, zabaldu da webgunean online parte hartzeko aukera, zen nahi dugu ere, eta animatzen ditut herritarrak begirada bat botatzera, eta nahi baute beren iritzi ematera, ze guretzat garrantzitsua da. Eta gero gizarte eragilea, noski, azkenean, hori, lehen erraten nuen, gizarte zibilek zer espero du udalbiltzatik, ze eginkizuna ikusten dio. Eta horren arira orai aste honetan izanen dugu hemen Nafarroan topaketa bat. Atera duzue hausnarketarik, ondoriorik, bilera horiek egin aurretik? Bai, badaude lehenengo ondorio batzuk, zirriborro moduan nolabait errateko. Bai, aurreko astean, hau eramaten ari da talde batek, talde bat, eta talde horrek aurkeztu zigun joan den astean. Baina hori osatu behar da, hori da, hautetxien nolabait ikuspuntua, bai? Baina erraten duen bezala, osatu behar dugu herritarrak eta gizarte mugimenduak, eragileek pentsatzen dutenarekin. Bai, eta gure helburua, denborepetan erranta, da, ekainean zehar amaitzea, burutzea alako topaketak gizarte eragileekin, bitartean online ere parte hartu alda, ekainean zehar amaitzea zati horrekin, prozesuaren zati horrekin, gero biltzea ondorioak, batenak, bertzearenak eta bar, uztailean lantzen joatea, ez dakit, amaituko dugun dena lantzen uztailean, errantzagun uztaile iraila, eta ja urri inguruan, udazkenean, egin beharko genuke gure batzarra, hala tokatzen da gainera, eta asmoa litzateke batzar horri begira, nolabait emaitz, konklusio eta proposamen zehatz batzuk izatea. Prozesio honen ondorioz, erabakitzea azken batean zertan segituko dugun lanean. Aipatu iazu udalbiltza hautetxiek osatzen duzuela, baina prozesu honetan gogo eta honetan parte hartzaile gehiagorengana iritsi nahi duzuela, ez? Adibidez, lehenengo hitzordua ostiral honetan izanen duzue gizarte eragileekin. Bai, hori da. Ostiral honetan Katakraken, goizeko 10:00-etatik ordu biak arte, egonen da topaketa bat. Gu gonbidapenak bidali ditugu, baina igual batek jaso ez badu zerbaitengatik azal daiteke lasai asko, hori irekia da berez, baina gizarte eragilei zuzendua. Eta hori izanen da, hemen nolabait lehenengo topaketa, gero ere egiten ari dira sakoneko elkarrizketak, bertze formatu batzuk ere erabiltzen ari dira, bai? Baina bai, horixe da, gure hitzordu garrantzitsua azte honetan da Katakraken Ortziral goizekoa. Eta horretaz gain ere, pentsatzen ari zarete prozesu honen barruan beste formatu batzuetako bilerak egitea edo beste pertsona batzuei zuzenduak? Bai, hori taldean nik ez daukat xehetasun zehatzik, baina burutzen ari den soziologia taldea aztertzen ari da. Neurri handi batean, segun eta adibidez, Ortziraleko bilera zenbat jende zenbat anistasuna ere biltzen duen eta horren arabera ari gara pixkat moldatzen, zen nahi dugu iritsi ahalik eta hori, jende gehiagorengana. Orduan, hasiera batean egiten dugu halako deialdi zabala, eta gero ikusiko dugu behar badugu indartu agian, ez dakit, alorren bat gelditu dela pixkeetan kamotz agertu ez direlako eta bar, bai, hori aurre ikusten dugu. Ezinbestekoa ikusten zenuten, ez? Errealitate aldaketak, gizarte aldaketak, egoera politikoaren
aldaketak horrelako prozesu bat Bai, egiteko. ikusten genuen egokitzeko beharra, baina gainera egokitze behar hori, etorri behar zela, hain zuzen ere, gurekin denboran zehar lan egin duten hoien iritzitik ere, bai. Zuen balio, guk ez genuen horrela, guk diot batzordera gilean gaudenok, bai. Ez genuen ikusten soluzio bidea zela gu elkartzea egun batean, 2 egunetan, 3 egunetan, eta hortik ateratzea planteamendu bat. Ez ikusten genuen hori partekatu izan behar zela, eta hori, jendea, hautetsi, herritarrak, eragileek sentitzen dituzten beharrak, dituzten espektatiben araberakoa egiten saiatu behar ginela. Horregatik sartu gara, hilabetiak daramatzan prozesu honetan, eta berriz ere Euskal Herriko eskualde askotara eraman gaituena, eskualdeko bilerak egin dire, eta lurralde guztietan. Eta zentzu horretan ere, baliagarri izan da, beti ere kontaktua, ez dut erranen berriz hartzeko, ze kontaktua badugu eskualdekin, hautetxeekin, baina hurbiltzea ere, fisikoki ere, beti badu bertze puntu bat, ematen dizu bertze perspektiba. Osan, bukatzeko, zure iritzi pertsonalari dagokionez, 5 ezaugarri horietatik uste duzu zerbait aldatu daitekela, beste modu batez bideratu daitekela? Nik uste dut printzipioak baliogarriak direla gaur egun. Afera da, nola lantzen ditugun. Eta nire ustez gaur egun garapen sozioekonomikoa, hau da, Euskal Herrian, lurraldean artean, eta ez bakarrik lurralde, eskualden artean dauden ezberdintasunak malgutzen saiatu behar garela. Eta malgutzen norabide batekin, beti ere gure Euskal Herriaren markoa aintzat hartuz. Orduan, hurbiltzeko lan hori egin behar dugula, baina nik pertsonalki ikusten dut gehiago zentratuta hori, garapen sozioekonomikoan. Azkenean, Euskal Herria txikia da, baina bere txikitasun horretan aniztasun handia du. Eta herritarren bizi kalitatean ere badaude ezberdintasun handiak. Orduan, gure etorkizuneko herrialde hortan nik ez nuke nahi izanen horren bertzeko alderik egotea segunetan on bizi zaren. Orduan, pertsonalki nik ikusten dut hor egon behar dela zentratuta gure lana. Eta horrek noski berarekin ekarriko du udalen arteko harremanak izatea. Udalak ez ondokoak baizik eta ez dakit, pertxe lurralde batekoak, ez? Ekarriko du herritarren arteko loturak ere sustatzea. Eta, boixe. Garaiak, egoerak, momentu politikoak laguntzen du? Nik uste baietz, eta gainera zerbait baldin bada Euskal Herria, da herri mugitua. Orduan, badaude ekimen asko, badaude proiektu asko, askotan gertatzen zaiguna da, ez dugula ezagutzen hemendik gertu daukaguna. Eta hori behar dugu gainditu. Ezagutu, gainditu, eta guztion onurarako ibili, Euskal Herriko bertze txoko batzuetan egiten diren gauzak, dauden esperientziak, ezagutza, hori guztia. Orduan, halako erraztatzaile edo, ez dakit, bitartekari lana edo hurbiltzaile lana egitea tokatzen zaigula iruditzen zait. Ea oso aberasgarria egiten zaizuen, ostiral honetako hitzordua, mila esker eta ondo izan. Mila esker zuri.